Kaixo, Lourdes Irulo naiz, eta Juan Gregorekin batera ikastaro bat aurkeztuko dugu Bilbao Arte eta Kultura 8. topaketan. Ikastaro hau uztailean egingo dugu, hain zuzen ere, uztailaren 2-tik 6 bitartean egingo da. Ikastaro hau Bilbon izango da, hain zuzen ere Alde Zaharrean, BBK eta unibertsitateak daukaten. Ikastaro honek artegintzarako teknologia interaktiboak, software librea, streaming bideoa eta online fitxategia dauka izena, eta honen jasotzaileak gure ustez batez ere profesionalak eta arte ederretako ikasleak ere izan daitezke. Ikastaro honen helburuak hurrengo hauek izango dira. Lehenengoa jarduera artistikoan software librea sustatzea, hori da lehenengoa. Bigarrena ikus-entzunezko lan artistiko eta interaktiboetan sakontzea. Hirugarrena ikus-entzunezko izaera duten proiektu artistikoak egiteko irudi eta soinuak behin eta berriro erabili ahal izatea. Eta laugarrena, web 2 kontzeptutik sortutako internet berria, definitzea eta ikertzea.